beranduegi. Nork esan behar zigun, albistegi hasi bat genuela, Margaret Thatcher hil dela esan ez. Minutu bateko isilunea egingo luke bere omenez. Minutu bat? Ez, Margaretek gehiago merezi du. 5 minutuko isilunea egingo dugu. Ongi etorri beranduegira, Diario de Navarra ausartu da azkenik nafar politikarien ustelkeria irmoki salatzera. Nafarroan gehien saltzen den egunkariak argitaratu duenez, Uxue Barkosek 150.000 euroko diru laguntza eskatu zuen Euskal Herria irratiarentzat bera akziodun izanik. Jo, Gorka, ni egia esan da euro akzio eta hainbeste kontu horrekin nasto egiten ez pixkat. Lasai, Diario de Navarrakoek bideo hau plazaratu dute kontua xe esplikatuz eta bide batez zein oker geunden azalduz. Kaixo lagunok, ongi etorri Diario de Navarrako erredakziora. Gaur, ustelkeriaren eta zintzotasunaren arteko aldea erakutsiko dizuegu. Hau, politikari ustela da. Eta, hau, berriz, hau, Nafarrek erabakiko dute zer den. Euskara Maliko dogon hizkuntzekin lotu du ikerlari batek. Javier Martín izeneko filologo madrildarrak argitaratu duen liburu batean dioenez, esaldien egitura berdina dute Afrikako herrialde horretako hizkuntza horiek eta euskarak. Eta? Horrek ez du ezer ere frogatzen. Askatuta nago horrelako ikerketa frikien berri emateaz. Ez duela ezer frogatzen? Ez. Ez duela ezer frogatzen? Ez. Begira. Ta, hau Euskal Telebistan ateako ala esatealdek? Hala? Egia esan? Joder. Tira ba, honen bestez, euskararekin inolako loturarik ez daukan hizkuntza bakarra geratzen da munduan. Ondarruera. Zerezana ekarri zuen Amets Arzalluz bertsolariak enbata mugimenduaren 50. urteurreneko ekitaldian egindako hitzaldiak. Ondorengo adierazi zuen Arzallusek, batzuk diote hizkuntzaz ari naizelarik integrista bat naizela. Zera ere gehitu zuen, enekien hemen koherente izateari talibana deitzen zitzaionik. Azken esaldi hori entzun da, Bake Kafe markak kontratu milioiduna eskaini dio Arzallusi urrengo iragarkiaren inspirazio iturri izateagatik. Hemen koherenteari talibana esaten diogu, eta Amets Arzallusek ez zekien. Hemen kafeari bake esaten diogu, eta Amets Arzallusek hori bazekien. Aita Santuak konpromisoa hartu du pederastia kasuak errotik mozteko Eliza barruan. Horrek esan nahi du, hemendik aurrera umeak bortxatuko dituztela Eliza kanpoan. Ez, esan nahi du adin txikikoak babesteko neurriak hartzen jarraituko dutela. Hala? Honen bestez, apaizek ezin izango dute hemendik aurrera umeekin ezer egin lehen hortzak atera bitartean gutxienez. Hala da, zenbait abade kontra agertu dira, esanez behin hortzak dauzkatenean umeekin praktika batzuk egitea arriskutsu xamarra bihurtu daitekeela. Ze praktika? Gero azalduko dizutzen. Euskal naziotasunaren aldeko desobedientzia zibila indarra hartzen ari da Euskal Herrian. Hala da, Andre eta Jaunok joan den astean Espainiako Felipe Printzea Muskizen izan zen Petronorren koke plantaren inaugurazioan. Iñigo Urkullu lehendakaria eta Jose Luis Bilbao Bizkaiko ahaldun nagusia ez ziren bertan egon intsumisio keinu nabarmenean. Gazte gara gazte eta ez gaude konforme. Ba, oso ondo iruditzen zait joan ez izana. Baizu, koke plantak kutsatzailea da, baimenik gabe eraiki zuten eta herritarren osasunari kalte egingo dio. Jode, ze gaizki ari zaren produktua saltzen. Koke ez da hori. Koke batzen gaituen da. Koke zoriona da. Koke elkarrekin pasatako momentu horiek guztiak dira. Koke zoriontasunaren erregaia.
Gogoratu martxan daukagula hilabete honetako lehiaketa. Zer egin behar da parte hartzeko, Gorka jauna? Berandu egiren jarraitzaile egin eta dagoeneko. Jarraitzaile baldin bazarete, hemen behean agertzen den txio hau bertxiotu. Duela aste pare bat inguru bidali genuen. Hilabete amaieran jakinaraziko dugu nor den irabaslea. Hona hemen zer dagoen joko. Gogoratu, arroia itxiera horretan parte hartuko duten 6 lagunetatik bakarra itzuliko dela bizirik, hala ere esperientzia zoragarria izango da. Eta orain, ez ditxu Izagirrerekin utziko zaituztegu, berak azalduko dugu astekarian zer dagoen berri. Aste honetako azala Mikel Antza da. Xabier Montoiak egin dion elkarrezketa luzean, atzerri novela xehetu dute. Zergatik utzi duen elipsian, borrokari buruzko kontakizuna, nola mantendu zorroztuta hizkuntza kartzelan, aurrerantzean idazle izatera itzuliko ote den, Urko Apaolazak Pasaiako kanpoko portuari buruzko reportaje bat ekarri du. Urko, Bartzelonako Unibertsitate Politeknikoko lan badauka, zure reportajeak oinarrian, ezta? Bai, hala da. Beñat Oliveira ikasleak egindako proiektua da, karrera amaierako proiektua, eta bertan ateratzen duen ondorioetako bat da, ingenieritza ikuspuntutik kanpo portuaren kalkuluak ez direla nahikoa datuetan oinarritzen. Beraz, kalkulu horien arabera ez dago justifikatuta kanpoko portua egitea. Ez, eta gainera proiektuan bertan berak demostratzen duena da badia barruan badagoela tokia berrantolaketa bat eginez portua mantentzeko. Unai Break nekazaritza erregaiak ekarri dizkigu. Bio hitzaren atzean eta kolore berdez mozorroturik, funtsean erakutsi digu munduko elikadura eskasiaren errunetako batzuk direla. Eta beti bezala adibide positibo bat ere ekarri dugu, ekilili. Gauza hauek ondo ere egin baitaitezke. Jarraian Guatemalara joko dugu. Bertako herri mugimenduek diktadura garaiko krimenak bistara ateratzeko egin duten lana ikusteko. Berreun mila tortura, hilketa eta desagerpen. Baita milaka emakumeren bortxaketa ere baimendu eta bultzatu zituen 1978tik 86ra Guatemalan izandako diktadurak. Indigenak ziren gehienak, maiak. Zauriak sendatu gabe jarraitzen du. Azken urteotan biktimek eta mugimendu sozialek egiaren alde urraturiko bidea aztertu du Fora de Cuadre kazetari talde kataluniarrak. El sentido que tenía para mí seguir viviendo era denunciar y era hablar de lo que había pasado. En el primer cuarto donde estuve había una silla donde por primera vez supe que me iban a torturar. Y llego aquí y por supuesto me desnudan. Entonces llegaba uno e inmediatamente ponían la radio para que no se oyeran los gritos. Y cuando las personas te escuchan, te regresa algo. Te regresa básicamente la convicción de que lo que te pasó no es responsabilidad tuya y que eso puede cambiar. Empiezo mi militancia política a los 13 años, muy joven. Resultado de eso, pues caigo presa, estuve desaparecida un tiempo y salgo del país para quedar con vida, ¿no? Yo lo había hablado afuera de mi país, pero en Guatemala por primera vez di un testimonio que se escribió y que quedó escrito en la memoria histórica de este país para que mucha gente lo conociera. Me pidieron si podía organizar el capítulo que básicamente identificó por primera vez en la historia de un informe de la verdad lo que les había sucedido a las mujeres durante el conflicto armado en Guatemala. Cuando yo di mi testimonio y cuando vi y trabajé con los testimonios de otras mujeres, fue desbordante el dolor. El proyecto de recuperación de la memoria histórica, más conocido como el proyecto REMI, inicia en 1994. Se inicia preparando animadores de la reconciliación, que eran personas de cada una de las diócesis encargadas de tomar los testimonios
de todas aquellas personas que fueron afectadas por el conflicto armado. Se produjo el informe que se conoce como Guatemala Nunca Más. Estos informes nos permitieron tener un diagnóstico nacional de lo que había pasado en Guatemala. Y todo eso ha sido como una investigación que busca precisamente dignificar la memoria de las víctimas. La guerra dejó muchas secuelas psicológicas y por lo tanto había que dar un acompañamiento psicológico a todas aquellas personas que fueron dando sus testimonios, porque fueron procesos bastante dolorosos de recordar lo que había sucedido. El grueso de la represión, el momento brutal de la represión ocurrió contra sectores indígenas, pero es la mitad de la sociedad la que yo digo, una metáfora, la mitad de la sociedad castigando a la otra mitad, porque la labor del ejército fue aplaudida por sectores civiles, por la prensa, por los empresarios, por políticos. El informe Guatemala Nunca Más arroja un número de 442 masacres que se cometieron. Se estima más o menos que un 93% de responsabilidad del Estado manifestado a través del Ejército de Guatemala, de grupos paramilitares como las patrullas de autodefensa civil creadas por el Ejército de Guatemala para el control de las poblaciones, comisionados militares, un 3% responsabilidad de la guerrilla a través de los diversos grupos armados, y un 4% no se tuvo una responsabilidad, no se debo identificar. Los sectores indígenas, campesinos, estuvieron casi siempre dispuestos a testimoniar, a contar sus historias. Los sectores urbanos, ladinos como llamamos acá, los sectores golpeados por la represión, no siempre lo hicieron. Había un sentimiento de dolor, pero frente al dolor, el silencio. Tengo la impresión de que los que denunciaron, de los que tuvieron valor de ir y hacerse entrevistar, consideraron esto como un fin en sí mismo. A partir de ahí no se derivó una acción judicial, sino solo de manera muy circunstancial. De modo que hay 36.000 denuncias, pero 40, 50 casos que se han investigado. Obviamente hay sectores muy conservadores en Guatemala que se oponían a este proceso. Obviamente aquellos violadores a derechos humanos querían que ese pasado no se conociera. Pues hubo reacciones como fue la propia muerte generada en contra de Monseñor Juan José Gerardi Conedera, que se da 2 días después de presentar el informe Guatemala Nunca Más. El mensaje era claro: la Iglesia Católica se había sobrepasado al publicar un informe en el cual se individualizaban responsabilidades. Se quería demostrar quién era quien todavía mandaba en Guatemala, en este caso eran los militares. Se quería dejar claro que en Guatemala pues, se firmaba la paz, pero no se firmaba pues, la posibilidad de poder deducir responsabilidades. Guatemala es una sociedad enferma. Pasamos del conflicto armado a unas negociaciones de paz en donde pensábamos que las negociaciones o que la firma de la paz iba a cambiar esa emocionalidad y las condiciones sociales, políticas y económicas, lo cual eso no fue así. Tenemos ahora un gobierno militar con un presidente que participó en la guerra. Estamos regresando a formas violentas y represivas de resolver los conflictos desde el Estado. No podemos permitir que regresen gobiernos militares como el que tenemos ahora. Conocer la memoria para un país como el nuestro es tener y dar y respetar el derecho humano a conocer la verdad. Si nosotros como pueblo guatemalteco no conocemos la verdad, esa historia va a volver a repetirse. Euskera ikasten ari direnen edo ikasi dutenen omenez, Hesiak gainditzen dokumentala egin dute. Lehengo ostiralean jarri genuen gure dokumentalen kanalean. Txatxilipurdi elkartearen lana da Jon Maia eta Arteman komunikazio enpresarekin batera eta Arrasate eta inguruetako euskaldun berrien testigantzak bildu dituzte. Trenez iritsi ziren, jende asko bezala, trenez. Horrexegatik daude etorkinez beteta tren geltokia duten herriak.
Renfeko tren geltokia zeukan Zumarragak, Espainiako trenen geltokia. Eta gure abuelok bertan jaistea erabaki zuen. Tren horiek ibaia bezalakoa ziren, jendea ekartzen zutenak. Zein kasuala den bizitza, zein garrantzi gutxi duen jaioterriak. Gure abuelok Zumarragan aurkitu zuen lana. Burdeoseko tren geltokian jaitsi izan balitz, gu guztiok frantsesak izango ginateke. Zer pentsatua ematen du horrek. Zein kasuala den bizitzaren norabidea ez da. Zein gutxi inporta duen non jaiozaren. Benetan inporta duena da non bizizaren. Ernaik antolatuta, gazte danbadara hurbildu ziren milaka gazte eta beste zenbait beti gazte, tailerrak eta parranda uztartzeko. Bertako ekitaldi nagusiaren laburpena ikus dezakezue gure multimedia kanalean. Irudi hauek topatu.infori esker ekarri ditugu ona. Milaka gara, gau eta egunez, elkarrekin, gure aldarria zabaldu, ikasi eta gozatzeko Urduñaraino gertugatu garen gazteak. Biba zuek eta zorionak! Solasaldien kanalean bi hitzaldi berri ere gehitu ditugu. Bata Jon Sarasuak eta bestea Andoni Egainak emanak Gasteizen, derrepente bertsoa jardunaldietan. Donostiako alkatea Juan Carlos Izagirrek aginte makila hartu eta lehenengo gauza ez zuen hitz batzuk egin, berso bat bota baizik. Edo ja duela 15 urte eta euskeraz justu zekien Juantxo Villarrealek kirolean euskal talde batek irabazi duen Europako txapelketa bakarra ospatzeko eta euskeraz justu zekiela Irungo udaletxeko balkoian eta Irungo plaza beteri zegoela, ez zuen euskeraz diskurso bat egin, euskeraz berso bat bota zuen. Beraz, jendea bada konstiente, azken 30 urteetan, bersoa dela komunikazio modu bat, bestela ere esaten diren gauzak esaten dituguna, baina bestela. Eta bestelakotasun horrek ematen dio halako esan indar bat. Zergatik egiten du jendeak hiztun autu hori? Zergatik eusten dio? Ze kasutan ez dio eusten? Nun erreproduzitzen da benetan euskaldun izateko gogo koherente eta kontzientea? Oso zirkuitu jakinetan erreproduzitzen da. Eta gehiago esango genuke, zirkuitu jakin horiek ez dauden lekuetan, hizkuntza transmititzen da, baina ez da erreproduzitzen. Eta honen bestez, Igorri Jurrarekin uzten zaituztegu. Bera, Iruñeko Orfeoiko zuzendaria da, eta ondoren, De Arlotesen laugarren atala izango duzue. Besterik gabe, datorren asterarte. Esaten diatean, noiz hasi zeinan abesten, nik uste hitzketan hasi nintzenean ere abesten hasi nintzela, hori da nire oroimena. Iruñeko Orfeoia Gaztelu plazatik Europara eta Ameriketako estatu batuetara katapultatu duen zuzendaria. Igorri Jurra Etxarri Aranaztarra. Eta zuzendaritza edo koru bat zuzentzen duenak, gero irakasle modurare, irakasle gisa izaten da kontserbatorio batean, edo etxean berake klaseak ematen, ez baita erreza. Zuzendari profesionala soilik, ez dakit 25 lagun egongo geran. Jendearen, kantarien ogibidea musika ez dela, baina zuzendari batek zuzendatzen gaituenean, momentu hortan ez dela oroitzen, hori etxeko Andrea, hori elektrizista, beste hori irakaslea, beste hori abogatua, ez. Horrek kalidade profesional bat eskatzen dugu. Carmina Burana, New Yorken alemaniar erara egin genuen. Eta horrek ere eskatzen du, alemanek nola ahozkatzen dute latinera. Gero frantsesa, alemana, ingelesa, italiarrera, errusiarrez ere abesten dugu.
eta horrek prestakuntza bat eskatzen du. Orduan, zuzendari bat hor egon beharra du, zuzendari batek hor egon beharra du beti ikasten da ikasten. Publikoa nahiko publiko konservadorea da, eta hor mantendu nahi dute, abonatua mantendu nahi dituzte. Eta nik ikusten dut hor betiko repertorioan egin nahi dutela. Baina hor akats badago, ze gertatzen da jende gaztearekin. Nik uste naturalki ere gazte batek musika klasikoa edo musika klasikoarekiko joera izatea ez dela hain naturala, behar bada 30-40 urtetan errazagoa da. Hemen kantera edo harrobia askotan elizak izaten ziren. Elizak utxik daude, koro parrokialak gutxiago, gero eta gutxiago. Orduan, horko harrobia, kanpora. Haustura badago. Badugu tradizio bat, gure gurasoek abestu izan dute halako errepertorio jakin bat, eta guk roka nahi dugu, eta hori zaharra da, ez? Baina, zer dugu musika popak bombardaketa bat dugu. Konsumorako musika, ez? Eta horren aurka oso zaila da. Agian horena fusilia garbitzea izango duk lasaitzeko. Ostia ez, berandu noak. Jerónimo! Kontu! Sabino! Ostia! Nueva Moskiz, gaur jendea ari du. Hau kusidadea. Hau pakia hemen, bazen garaia. Kaixo kuadrilla. Bakterius, garagardo bat, bite. Betxu, haudek kokoteko lagun bat. Haupa? Ine hau lerdua duk. Tipu hau gure neskekin ligatzera etorri du. Ziur. Baitu ze olagarro piura dakan. Oso jatorra da, Eta guapua ere. Ze ondo, guk entsaio daukau gaur, ezta? Bai, ni ikustea etorri naiz, ez baizu inporta? Ez baizera, oixe mutile. Lasai etorri, Tira, nien hauk eroso sentitzen entsaioetan publikoakin. Bestela geho elkartuko geha edo. Bueno, Harry, oain lotxati, tia, ententxu behar den motel, nire lagunaek eta... Nahi duzuen bezala, niko monera noa. Nire lagune, hau ere txoratu aldu ba. Hori tipo astuna. Ere parrasteten zaik tiponekin pentsatzen ez da agudari txiki. En fin, zehoze pentsatu beharko diago. Desiatzen nago zuen musika entzuteko, Desiatzen nago zuen musika entzuteko. Laster kontzertuk ematen hastia espero gu, baina zu izango za gure lehenengo entzulixe? Lasaierran kritikaketa. Ni naiz aditua, baina beharrezkoa bada, egingo dut, lasai. Beitu jok, hori duk loktitei. Ze gauze txaskorra. Nei hola ikutzen baziak, jata! Ui,
Argi joan dira, Bakterius. Bai, horretan ari naiz. Baina, eta Nik entzunanekan zorte hona ematen zula argia juten da nian maite dezu nahi musu ematea. Guain entzeize aldiak. Zuek ere bazen egiten, kauen zot, baina zergatik naiz beti azken anteratzeena. Motza izelako motel. Ez dik ematen. Bakterius, ez aizeo ze arraroa izango. Zu bai arraroa. Barkatu arraroa ez nien esan nahi, ezberdina. Aizue, badaukagu sartzea kantagai bat gure emanaldietan. Maritxu nora zoaz, eder galantori, edo Drindosen bertsio rokeroan gizan. Maritxu nora zoaz, eder galantori, iturrira Bartolo. Ai, barkatu, oraindik sokaren eraginpean nagok. Aizue, gero eta zaleagoak zarete bereizten. Zeo ze beharko zenuketen, lumagorriren bat edo... Bai, fasistak beti saiatu izan dira gu identifikatzen. Naziek, frankistak, Eliza Katolikoak, jartza zuzuk nahi bazu, identifikatuko zaituen zeu zer supermatxito gisa, M bat, adibidez. Ai, hanka gero eta sakonago sartzen ari dauk ez da. Ai, ene. Bueno, ea zuen ondoan pixkanaka fintzen nahi zen. Gainera, entzun diat, gehi batekin gehiago ligatzen dela. Gehi baten ondoan alegia, ez gehi batekin. Bueno, eta sekulako giroa egoten duk gehien desfiletan eta tabernetan, ez da? Gaur egunien emati bakarri festaala, eta gure sexualitatea trapu utxigin aldarrikatzie. Baina, baki nundi atorren arrotasunan desfilie, New Yorken Stonewall tabernako matxinaatik. Bertan gehi lesbiana, putak eta transexualak eta biltze ituan. Eta poliziek atxiloketa batzuk egin zizkien, 1909. Baina, ekainan 28ko gau hartan, askida esan zitean, eta hurrengo egunetan kristo manifestazioek eta borrokak izan ituan, eta gehoztik esatieu arruitz hauek. Ze ausarta denez jakinkeria, batez ere nirea. Nik ere inoiz edo behin pentsatu diat, gehia izan dintekela edo... Gutxi ligatzen dukelako, baina hori motel, duk neska bat ezagutzen duanean, ez aizelako gauza begirada titietatik altxatzeko. Ai, zezalea den mundu haukauen zotz, aurre historian hobeto bizizian. Bai, eme bat topatu masusta biltzen, atzetik etorrita zumba ez da, hasta potrue. Historixen gehi talde espiana asko egon diez. Bat bi hiru erantzun barriro, 25 pesetagatik gaite lesbiana famatuk. Oscar Wilde. Ricky Martin. Judy Foster. Martina Navratilova. Amélie Mauresmo. Rock Hudson. Federico García Lorca. André Gide. Freddie Mercury. Janis Joplin. Simone de Beauvoir. Angelina Jolie. Ricky Martin. Oso azkarrak zarete zuek, bai, baina ez esan Euskal Herrikorik. Oaindiken armairu handi bat gure herrie. Libre izateko aiz jaioa, Mari, ezara izango niretzat. Ze, gaur karaokea? Pixka bat. Aizu, Lady Mari. Eta euskaraz baldago himno gehi edo lesbikorik edo musika talderik. Pentsotapi. Transgresorenak las gulpes. Eta orain itzi arziga. Ta zer egiten du ba? Pornoterrorismo. Pornoterrorismoa? Ematen dit ekintza bat egiteko gogoa. Zerma, dakakik? Bazoka. Tira, carabinero. Eta
Inigo Urkullu lehendakaria eta Jose Luis Bilbao, Bizkaiko aldun nagusia, ez ziren Jose Luis, tío. Jose Luis. Erakutsi digu funtsean munduko elikadura. Kontratu milioiduna eskaini dio Arzariusi, bere iragarki berrirako. Baina Unaik ondo azaltzen digu. Balkatu, beridatu. Ok, etorri, berandu. Bai, zena ez dut. Toma faltxetan atea? Bertako ekitaldi nagusia ikus dezakezue gure multimedia nagusian. Multimedia nagusia.